Oso ondo. Sintonia eta nahi duzuna. Goizerokaren lehenengo orduan gaude, goizeko 10:37 eta aurkezpenan esan bezala sustatuko lagunekin bat egiteragoaz. Bueno, jada Twitchean saioa ikusgai eta irrati bidez entzungai izango zuen. Sustatun, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte. Hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu. Luistxo Fernandezekin, egunon, Luistxo. Egunon. Zer moduz? Bueno, ondo, eta albisteak kontatzeko, eta bat gaur bertan atera duguna. Bai. Hori da. Bueno, goizeko 10:00. Bai, bueno, prestatzen egon gara. Konta iguzu. Egonean behin denboraldia, Aste Santuaren ondoren, bueno, pixkate luzatu zaigu prestakuntza prozesua, eta maiatzaren 11an, hau da, datorren astelenean, aktibatuko da, beste denboraldi bat, 9 asteko jokoa, uda bitartean, eta, bueno, asteburu honetan, igande gauerdian aktibatuko. Ja, jolasteko prest. Eta, bueno, pixkate ibili gara aste bat edo bi gehiago oporretan, ez garalako oporretan egon garalako prestatzen ekimen berri bat, Tokikom Liga. Atuko da egunean behin. Bueno, Tokikom da euskarazko toki edabideen elkarte bat. Papera eta weba egiten dute, baina eskualdeko telebista batzuk ere badaude. Goierri Telebista, GoiTV adibidez, eta 28 kanala, uste dut, Tolosaldeko kanala. Tolosaldeko. Oiek telebista dauzkate, gehienak papera daukate, eta webguneak ere dauzkate, eskualdekoak dira gehienak, eta Tokikom Liga honetan, edabide horietako batzuk, ez dira Tokikomeko bazkide guztiak apuntatu, baina horietako batzuekin antolatu dugu liga. Vale. Eta Tokikom bera da, babesle denboraldiarena, orduan denboraldiko sariak, eta gero aste pare batean ere eurak agertuko dira, eta sari hori hori eurak emango dituzte, eta Tokikom Liga zer da? Bueno, talde batzuk antolatu dira, 10 talde, 10 eskualde, erakutsiko ditugu, zein nor diren, pantalla partekatuko dut. Formazioa hemen, Tokikom Liga, bueno, Aiurri, da Beterri, Buruntza, Gipuzkoa, bueno, hor daude izen batzuk, Arabako alea da edabide bat bertakoa, eta hango eskualdea da Araba osoa. Bueno, eta badago Nafarroatik ere, bai, Guaixe, sakanakoa, Bizkaitarrak ere badaude, pare bat, Iruka da Uribe kostakoa, Ibar eskuma esan daitekena, eta Durangaldean Anboto izeneko medio bat ere badago, eta, bueno, hauetako bakoitzean bat gehitzen da, eta, bueno, edabide bakoitzak bere sustapenak ditu hor barruan, eta uste dut, ez, aste honetan tokatu zaio honi, eta, bueno, eta uste dut, Aiurren Sagardo ematen dutela, Sagardo do. Beterri Buruntza horretan Sagardo lurraldea da, eta hor Sagardo ematen dute. Eta bakoitza bere saritxoak eukiko ditu, baina egongo da lehiaketa eskualdeen artean. Vale, ados. Ikutuko dut sailkapenean, eta ikusiko dugu sailkapen bat, utxik dagoena momentu, zerrendatu ditugu, eta lehenengo eguneraketa izango da, lehenengo astea amaitzerakoan, eta hor 10 talde hauetan ikusiko da zein dan azkarrena. Zein nor dira. Baina hau ulertzeko, talde bakoitza jokalari bat pentsatzen dut? Ez, nahi talde bakoitzean gehituko dira herrikoak nahi dutenak, eskualdekoak. Bueno, baldintza berezi bat, onartu behar da datua partekatzea Tokikomek. Aplikazioaren baldintzetan, kodesintasekin partekatzen dira datua, baina guk beste inori emateko, eta hemen sustapenerako eta hola, hori onartu behar izan. Gauzak, txukun egin behar dira, ez? Bai. Txek bat eman behar duzu, eta gehitzen zara. Baina izango da, talde bakoitzean, 7 egunetan jokatzen duten guztien arteko ertaina. Bale.
orduan, eh, igual talde txikiagoa suertatzen da nik zer dakit, sakanakoa, Araba osokoa baino. Claro. Baina, batzean 50 lagun egongo dira, eta bestean 110, ez dakigu. Ez? Baina ertaina izango da, 7 egunetan jokatzen dutenen artean. Orduan, Vale. alferrek eta ez dute nivela jetxiko, eta sabotatzailerik ere ez da egongo, ze bat dakarrik apuntatuko da talde batean. Orduan, eh, Jakin dezazuen. absurdo bada, baina batek daki, eh, eh, zure eskualdea babestu nahi baduzula, zure eskualdean parte hartu, eta ez aldamenekoan puntuak txarto ematera. Horrek Hori da. luke zentzurik, baina, Mhm. bueno, bi urri Bai, asko. denetik dago Bai, gizartean. bi urri asko beste. dago Euskal Herrian. Eta, bueno, pues, hor ez dago lehiari, bakarrik hori, sailkapenak ikusiko dira, Mhm. eta azkenean esango du, hauek dira azkarrenak eta listoenak. Begira. Bueno, Bueno, horren meritua da, korrikan, hemengo kilometroa azkarrago egin zuten, beste hartan baino. baino. Saltza pixkat, agian, talde bakoitzean, gero ikusiko da, Vale. bueno, saritxo horiek, eta igual, barruko kontsumorako ere, uste dugu, aprobetxatuko dutela, Mhm. edabide hauetako bakoitzak, egingo duela. Eta, Baina, hontara gehitzeko eta parte hartzeko aplikaziotik egin behar da, Luisjo? bai, hori da. Vale. Eta, bueno, baldintza extra bat nola dagoen, norberaren ezarpenetan dago. Norberaren, Vale. eta, ez da talde bat zuk sortuko duzuna, adibidez, familia artekoa, edo lanekoak eta hola dauden bezala, Mhm. non batek egitze dituen bestean, Bai. hemen, demagun alako gehikuntza berezi da, hori, baldintzen badala, onartu behar duzulako, eta egiten da norberaren ezarpenetatik, hor, Vale. aplikazioa eguneratu eginda, funtzio honekin, demoraldi berri honetarako, 21. 7 urte pasata, Bai. eta bueno, urte amaiera arte behintzat egongo da egunan behin, eta demoraldi hau, 9 astekoa, Mhm. igande gauean aktibatuko, uztailera arte. Eta, Primeran. Bueno. norberaren ezarpenet. Bueno, azalpenak eta badaude, hemen erakutsi dudan horri honetan, eta uste dut, tokikome Dabide hauek eta papera eta dutenak ostiraletan banatzen dute normalean. E Mhm. eta bakoitzak egingo du bere sustapentsua. Elkarlan bat da. Guk Ondo. pixkat egin dugu, eta tokikomeek berak ere bai Mhm. eskertuta gaude kolaborazioarekin. Bai, begira ez, hemen ikusten da ere, egunen behin nola evoluzionatzen ari da, nola aldatzen dan, eta Saltsatxo bueno. batzuk tarteka komeni izaten da gehitzea, ez? Baina, bueno, ikusiko dugu. Ez da ere beste munduko gauza. Jokalaria, zu bazara umezurtz dagoen eskualde batekoa, Nafarroako herribera ez dago ordezkatuta Claro. Mhm. zerrenda honetan, baina egunean behin jokatuko da izango duzu. Eta Bai, nahi bai, bai. baduzu konexio bategatik gehitu talde jakin baten, Ba, posible begira. da ere, Mhm. ez juntza Primeran. guztiatzera, juntzaite puntu honak ateatzera, eta laguntzera, Hori da, hori da. hemeneko haranekoei, ez? Bai, bai, bai. Baldin bada hori zure gogoa. Mhm. Primeran, bueno, astelehenetik aurrera, edo Hori igande gauerditikan aurrera. hori da. Bai, 24 orduko egunak ditugu, Hori da. Ez bai? ditugu aprobetxatzen, Luisjo? Nik lotan bai, Hori. parte Primeran, bai, gai gehiago ere, albiste gehiago ere, bai, eta nora goaz, maparen bat edo aipatuko dugu? mapena, bale, esaidazu, Panoramax. Panoramax. Panoramix, baina Vale, Panoramax. hori esan behar zen pixkat, Asterix da Obelixetik ez Bai, dakit datorren hau. produktu frantses bada, Aha, jatorri. bueno, Eta izan da daiteke. Google Street View libre bat. Google Street View da, bueno, danetan ohitu gara. Google Maps da Bai? eh, denok erabiltzen duguna, mugikorrean edo webean ere gauza bat esploratu nahi dugunean, Mhm. eta mapa batean gaudenean, bista hori ematen dizuna inguruaren Bai, ikuspegi bertan panoramikoa. egongo balitz. Hemen denda bat hau dago, baina sartzen gara eta ikusten dugu, dendaren Bai. hola egiten dugu, ezta, Google Mhm, Mapsekin. Baina, bueno, hau da, azpiegitura da Googlena, aberats hoiena, ezta? mhm, Eta hau da alternatiba libre bat edo eraikitzen hasi diana, vale. frantses batuek asmatu zuten produktua, eta ikusteagatik,
erakutsiko dut, bat sartzen da, bueno, sustatu eta esplikatuta dago, baina Bai, sartu gara orain eta ari garena ikusten da, begira. Aturriren itsasadarra, Baiona Mhm, inguruan eta zonalde hau nahiko ondo kubrituta dago. Eta Ipar Euskal Herriko eta Frantziako errepide eta hola zenbait bai, mhm. eta klikatzen badugu toki jakin batean, angelu erdira, bagoaz, eta Begira. hortxe dakagu, kale jakin bat, eta neurri handi batean, Ipar Euskal Herriaren bista hauek daude, Frantziako erakundea bat, Institutu Geografiko Nazionala, Bai. bere irudiak partekatzea erabaki duelako, eta libre. Mhm. Orduan, holaxe egin dira, Hori esan nahi nizuen, ze badakigu Googlek kotxea eramaten duela. bai, eta Eh, bueno, uste dut IGN delako horrek ere bai, eta mhm. izatez beste batzuek ere aplikazioa dago, norberak emateko honi. Ah, begira. Eta nik ez, baina nire lankidate probatu du, bueno, ikusi dezagun, mapean egingo du zoom out, oraindik gaude Ipar Euskal Herrian, Bai. egiten du zoom out, zonalde batzuk, Frantzian ere, Frantziako estatuan ere gauzak daude, bueno, neurri batean edo bestean, baina Hego Euskal Herrian pasarteak daude, eta adibidez, juten bagara Gipuzkoako kostaldera, Bai, baina za zehazki puntu batzuk. bai, hori da, puntutxo batzuk bakarrik ikusten ari gara mapan, nola toki Bai, batzuk daude, baina, bueno, igual osatuko da, ezta? Eta Zarauztik Getariaraino N624 errepide errepidea. minimoaren zati bat egon badago, eta uste dugu dela autoz norbaitek, pertsona zehatz batek gehitu Bai. du informazioa, Samsung batekin, Aha. erabiltzaile bat, eta errepidean dijoala jarri duela kamera telefonoa zerean, eta hola egin duela. Eta gero, aurrera doa bat, eta ez dakit mugitzen den, bueno, aurrera goaz, edo atzera, bueno, interfazea bera ere hola aurrera eta atzera mugitzekoa, ez da Mhm. Google Street View bezain erosoa, baina, bueno, pues Bueno, hortxe. Eta beste aproba bat, nire lankide batek egin duena, joango gara, erakutsiko dizuet nun egiten dugun lan, begira. Euskaliko bihotzean, hau da, Ibarren, errepide autopista guztia batzen dian toki honetan, Bai. eta hemen poligono batera hurbiltzen ari naiz, eta hemen daude, eh, Hamaiketakoan atera zarete bueltatxo bat egitera edo. nire lankidea Agari Araolaza, atea da, eta orduan, aplikazioarekin egiten duzuna da, eh, sakatzen diozu, eta bera hasten da, taka, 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 Argazkiak ateratzen. argazkiak ateratzen. Orduan, bere funtzionamendu logikoena kotxe batean ematen du dala. Aha. Vale. Ez diozu zuk sakatu behar, eta Claro. bideo bat ere ez da. Dira argazki finkoak, baina oso jarraian Bai. ateratakoak. Eta gero aplikazioa berak igotzen ditu, eta bere batuk eta hori biribiltasun hori ere berak egiten du. Hau da, Mhm. argazki finkoak dira, baina, bueno, efektu hori panoramikoa buelta Bai. ematen berak osatzen du nolabait, beste norbait irten da hor, euria tokatu zen, maiatzaren bostean, informazio Bai. zehatza dago, noiz egin zen, ikusten ari garen hau Twitch bidez, eta, bueno, aproba batzuk izan zidan, eta, bueno, nire lankide honen impresioa da, kotxean erabiltzekoa dela, orduan, Vale. geldituko dut, esango dugu, Google Street Viewren alternatiba dela, eta Googleen autoaren alternatiba bat ere bihurtu daitezke. Gutako Hori. edozein kamera jarrita, eta nire Bai. baserrira nola iritsi inok asmatzen ez duena, nik dokumentatuko dut. Gero kamioia Claro. galdu daitezen. Pentsa, eh? Bai. Bueno, Panoramax, ba hoxe, aplikazio berri bat, mugikorrean. Hau deskargatzen da? Mugikorretik bueno, ikusteko webgunea ematen du Vale. momentuz grafikoagoa,
mugikorretik ere bai, baina kargatzeko. Edukia eskaini ahal izateko, Ados. norbera izateko Google Auto hori. Primeran. Ba, horixe, eta gaurko saioa amaitzeko, noski beti bezala adimen artifiziala, Luistxo. Bueno, beti ez, baina Gehienetan. askotan bai eta Aurrerapauso asko ematen dira, gure egunerokotasunean oso bai, barneratu dago bai, jada. baina berrikuntzaz aparte, eta hau berria da, eta hau dator, eta hala, begira Bai. ja aldaketak ere badaude. Adimen artifizialaren historian ez da Mhm. bakarrik baizik eta daukagunean aldaketatxo batzuk daude. Vale. Eta honen analisi bat egin genuen, hau honetan nire lankide batek beste panorama horrekin lagundu dian bezala, ingeniari jendeak eta hola ohartxo batzuk hartu zituen, Bai. eta, bueno, erakutsiko dut artikulua eta bertako irudi batekin saiatuko gara Mhm. azaltzen. Irudimena ez dago tresnen kontsumoan aldaketak eta, bueno, erosten duzunean adin artifiziala doakotik pasatzen zarenean, profesionalki erabiltzeko, asko Bai. erabiltzen duzula eta eh, merkea zana garestitzen hasi da. Vale. Ados. Mugak ezartzen dituzte, kostu gehiagorekin, muga bat ezartzen dizutenean, eta iristen zarenean, akabo, gastatu duzu gaurko Mhm. kreditua, eta, bueno, hortxe dago. Lehiakide asko daude, baina guztiak daude ere, honetan zertzen. Eta, Vale. hau da, agian, eh, hornidura zerbitzuen eredu batera doalako, zera, hau, hain zuzen ere irudi hau, adimen artifizialarekin sortu dut, ez inori esan, Ez. baina, bueno, hornidura zerbitzuak ingelesez utility esaten den terminoa, Bai. dira elektrizitatea, gasa, eh, Mhm. ura, eta neurri handi batean, konektibitatea ere ala Mhm. ezta, lehen telefonoa ari baten Bai. zezana, orain UIN bidez, edo fibraren bidez, zuntzaren bidez, etxera datorrena, Mhm. eta eredu hauetako batzuk kontsumo zehatzaren arabera egiten dira. Elektrizitatea, hainbeste kilovatio edo nik ez Bai. dakit zer kobratzen dugun, horren beste, ez? Eta ura eta gasa ere, kontadore batekin kobratzen digute. Internet eta telefono konektibitatea neurriekin baino gehiago ja iritsi dira halako gehienetan, kasu gehienetan tarifa lau xamar batera. Aha. Etxean daukaguna, ze, bueno, zuntzarekin, etortzen zaizunarekin, eta pagatuta gutxi gora era, 30 € edo holako Bai. zer, badaukazu oso banda zabala, eta Netflix guztia kontsumitu dizakezu, aparteko harpidetza batekin, baina kontsumoari dagokionez, bueno, bastante zabaldu da. Bai. Baina hemen irudi honetan jarri ditugu horiek, elektrizitatea, gasa, interneta, eta latxa pegatu dugu, ez? Vale. Eta esaten du adimen artifiziala ere horrela kontsumitzera joan daitekeela. Aha. Ados. Eta batzuek jarri diote izena ere, ze hornitzen, zerekin hornitzen duzu kontratatzen baduzu latxa ez da kontratatzen, baina cloud Bai. eta ChatGPT bertsioak eta daude kontsumitzen duzu adimena. Claro. Nahi duzu adimena? Jarri entxufea etxera, edo lantegira, Bai. Bai, bai. gehiago erabilpen profesionalara eta bulegora, esango genuke, Mhm. eta adimen hori ere neurtzen hasi dira, kontadorearekin, eh, Ostras. token delako kontzeptu batekin. Ari Mhm. dira halako datu zentro erraldoiak zertzen, hoiek dira urtegiak, Vale. negozio honetako urtegiak, ura Mhm. edo elektrizitatea sortzeko bezala diren urtegi hoiek, datu zentroetatik eta datu zentroetatik interneteko kabletik dator, baina kabletik datorren gauza zehatzak, Netflixa bezala. Claro. Paketetxo hauek adimen paketeak direnak, teorikoki, neurtuta daude, token izeneko elementu bat dago, eta segun zenbat gastatzen duzun, horren beste. Eta Ostras. horretara goaz, eta ez dakit latxa Euskaltel bat izan daiteken, Mhm. edo
edo nik zer dakit, edo hornitzaile energetiko lokalak dauden bezala, ba, Goi Energia Bai. bat, edo Iberdrola, Iberduero ere ustez Bilbon egoitza duen hornitzaile bat Hau daukagu. da, pixkat ulertzeko kanpotik. Adibidez, telefonia konpaini batek Netflix bere paketean Netflix sartzen duen bezala, adimen artifiziala sartu dezake. Edo zuk aparte ChatGPT, edo zuk aparte kontratatu dezakezu. Netflixa bezala. Bale, bai, hori da. Eta kontratatu eta Ordaindu noski. bueno, horixe, Eta ongi ordainduta. gure adimena murritza da eta kontratatu nahi badugu, ezta? Ostras, Ze hori adimen hornitzaileak, ez? Pixkat hori esango digute hori diala, ez? Adimena eh, eta tutu seguro, batetik tutu batetik adimena. eske seguro iritsiko dela, kontratatuko dugula eta Bulego honetan kontratatuta daukagu zerbitzu bat, ez doako ChatGPT-a. Ba, beste bat, lagungarri dena, mhm. eh, ez du ordezkatzen, hemengo langileen lanposturik, baina Claro, baino laguntzen digu, claro. Bitxor adibidez, hemen dagoena komandoetan gaur daukaguna, adimenez sobera dagoen daukan programatzaile bat eta teknikari bat dugu, Mhm. baina berak ere kontsumitzen du tutu horretatik batzuetan ba, laguntza eta galderak, eta uste dut, ezta, baietz esaten dit buruarekin, Bai, baietz esaten, bai. ez nabil asmatzen, halaxe da. Eta, Bai. bueno, A ber, ez azkenean ere, ChatGPT edo adimen artifiziala erabiltzen ari gara lehen Google zana bezala. Hau da, bilatzaile bat bezala. bai, Orduan, kontsumo forma hori aldatzen, lehen hasieran bakarrik ChatGPT, ba, gauza edo tontakerik edo ez dakit ze pelikularen sinopsia kontatzeko halakoa zen, baina gaur egun bilatzaile bezala erabiltzen dugu. bai. Gertatzen da, bilatzaileek iragarkien bitartez eta Bai. gauzak posizionatzenen bitartez aurkitu zutela negozio eredua, eta hemen kontsumoen araberako, Hmm, ura edo gasaren arabera claro. bezalako modelo batera goatzela. Bai. Ze atzean urtegi handia behar dira. Fenomenal, Horixe. Lucho. Ba, saioaren amaierara iritsi gara. Eskerrik Bai. asko beste behin gurean egoteagatik eta hurrengora arte. Komentatuko ditugu gauza gehiago datorren Bai. ostegunean. Ondo izan. Agur. Agur.